Epa, kaixo, atxaldeon, ongi etorri nire kanalera, ongi etorri Ilargiren kanalera. Hementxe gaude, The Last Guardian astekotan, da hementxe imagina hauek ikusten nahi nintzen. Pixko txundituta. Da, bueno, asten geha. Hemen etzi gendun, ama zapalduko itela. Hemen utzi genuen gure triko, gaixoak ezintzunean egan egin. Así que, bueno, pues guazen pixkot zutu, Jesus, tokia inspekzionatzea. Vale. Ze txiki, jarraitxitxe jazu. Eske oso politia da. Da, bueno, batzen naiz, ointxe pixko manejatzen nabilela, kamera eta pixkot zein entrak ez dabilen, baina, bueno, hortik ezin gendu fun. Hemendik kriston zulua, bai. A ver. Bale, ekiz, makitzeko, saltiteko? Irukia, bale, saltiteko irukia. Ez da hortik ez da engantzatzen. Eta hemendik, iama. Posible zaizkinetik joan. Zertzu. A ver, guazen poliki. Kristo grazite bimena ibiltzen. Hankapuntxetan bezala en plan, hoi. Eta trikur gatza. Triku o treku zan? Ez batzen ondo. Ara, zingo. Zuna engantxaten gozera. Hor zulua da, engantxatu gaitezke bai. Hoi horreatza. Bale, kesa. Ai, ama, arroka soinuk entzutitun behira saltoka dator. Nadir ikusi aldi egun saltoka. Ai, ama. Guazen. Baina azkarra da. A ver, todos txoin kenduko naz txoin, Negaina ezin salto. Vale. Bale, moain beste aldean daukau kristonatia. A ver. Hau arandila puskatu bat. A ver, nola pasatu gaitezke beste aldea? Ideiaik? Hemendik ez? Bai, txiki, bai. A ver, txon pixkat. Nola erabiltzen zen eskudua? Makurtu...
Vale. Vale. Ara. Kasi azken harrapatu dut. Bueno. Badirudi behintzat bera joan gaitezkela. Bale. Zutorri zaitezke mandik? Bai. Poliki, Zilipurdik joan gabe. Bale, eta bain... Hortik pasalko da. Soi puskatu halko dut. Eskin jontan jarriko nahiz azpare. Ez? Bera. Ni horra beira, eskubiko paretea beira eta bera hemen ate badako. Bueno, atea ez, irtera. Hau zerbait da? Ozen. Vale. Pixkot ingurua behitzen nahi nahiz, Ea palankekan edo zerbait da hon. Bueno, hemen pasatuko naiz. Bai, bakit beste aldean gehatu zehala, txumpixko, pentsatzen nahi naiz. Aia nola indezakegun, bea gurekin etortzeko. Aber hor eskailerak ditugu goruntz. Eta hemen baita. Hemendik printzipioz ez tomaten inora guazenik. Orduan guazen, hemen aldetik. Zer da hemen? Zerbait berriatzula? Pinpli pausak edo? A ver. Janaria izan daiteke. Ba, eske aspaldi jolastu gabe, a ber. Bale, hau da puskatu dugun atea. Hemen hau, torrez daitezke. Bera nola igotzen. Salten dezakezu naino. Epa, ondo. Torre txiki. Eta hemen... Bai, bez, janaria daukagu eta hartzeko, nola zan.
Bueno. Vale, tira. Tiepa. Tere txiki jan. Vale. Hemen dik ez dugu ez egiten ja. A ver. Kamera mesedez. Vale. Vale, guazen. Kabitzezea hortik? Bai, kabitzen da. A ber, dagoen zer? Hango jan ikustet barandaiskinetik pasa gaitezkela, baino, bueno, labizea bere mengoian zerbait iteri da hon. Ba, ez dut uste. Ez ematen hau ez du puskatuko. Gehiagia inoiz eskatzen. A ver. Toztuz, beste aldetik hangoazen. Hemen diktozonea. Aber horrea gora igo naiteken. Taz. A ber, txoin, zure gaine egon nahi dut, ondo. Ai, barkatu, ena ez guatzen nola egotzen, ekisakin igual, ez irukiekin. Bale, hau nahi nun nik, baino beste aldean. Beste aldean. Bale. Ez, naiz iritsi ez? A ber. Tozunea, toniz iskin jaunta. Ba, oso urruti gabe, A ber. Bale, oin bai. A ber, onuntza iritxia, konta bada zer, ez da bezer. Onuntza ez da bezer. Ara, bera. A ber, ez dakit ba, orgoitik zerbait egon daiteken. Itxoin pixkat. Zonea.
A ber, pazientzia pixkote. Txama. Beira hor zer da hon, bale? Ne baina inteligentego da. A ber. Bani joa. Vale. Horbean gatu zaigu, guazen. Hemen janari gehiago daukagu. Hoi puskatuko du gero, baina una goraino etortzeko. A ber. Ara, hemen dotai. Tori. Ai, txoin. Tori. Ondo. Vale da. Vale, eta berriz itxita. Vale, bere gainetik igota berriz. Venga, guazen gora. Llama. A ber, bere gaine egoko naiz berriz, eta zerbait argiago ikusten. Ikuste aragora igo beharko nukela. Igual onuntza. Ui, ama. Bueno, a ber. Hemendik, iristen ez horrea. A ber. Hor xulotxoa dago. Bai, hemendik aitzen geha, bai. Ze politia, mate bat etzala, pixko kanpuru untzaz. Aia, azpin harrapatzen azula txiki.
Beira zuaiz tartean. A ver. Guazen. Medik noa, ez dakit lehenoko toki berdina itzutzen izan. Vale. Zaude txiki. Nik uste mendik jarraitu beharko genukela. Baina, bueno, ez nago oso ziur. Nik igual pareta. Eta gaina berriz barruran zungo ginak ez. A ver. Ze txiki, nondik esatezu izango ala? Hemendik ez? Horrea gora ego beharko genuke ez? Bostakit. Zuk zesatezu, bazen? Nik esatet hemen nonbaitietik handala. Uy, ama. Uy, salto botado, Heldu fuerte. Zer da hori? A ver. Puskatu indo. Kristala zan. Eta soinu izerk botzen du. Zandu daula momentu... Mira, mendi pasatu baitezke. La momentu mistikoa bezala, soinuakin. Beira, janari gehiago hemen. Txoin, bani joa. Turijan. Ze etzu nahi.
Nazu zango beteta zaudenik. Bueno, nik ez dut osin izten. Hortik janaria genoka, baino... Atea ez, zezen geha atera aurrago. Bale, ez hemendik ezin dago inoa joan. Dik ez dago inoa juteik. Bale, beira hemendik. Guazen. Kaitzen zea. Toz. Ui da, makurtu burua. Guazen. Hortik irtera bat. Eta hortik itxita. Bale, ba. Guazen ba hemendik. Mateu balko jonta edo iritsi ala. Toain hemendik ez. Hemendik noa. Egoinen nahi txekan batia. Itxin pixkat, txoin, manijoa. Ezin salto lehena bezala zure gaina igo arte, Hemen txegatzea. Hortik ez da ez. Bultzatu daiteke ez. Hemendik? Hemendik bai. No atea naiz. Vale. Hemendik badirudi pasatu gaitezkela, itxin beste lagunet. Anuntza colgarse, salto dirigido. Uy, ama. A ver, beste aldean edetin salto. Ez, salto. Ai, ama. Berun zeroringo naz? Vale. Vale, hemendik bera pentsatzen datez. Vale, eta hemendik beste nora baita agertu naiz. Salenoko token baino pixkotona goaz. Han janaria ikustet.
salten barkoet. Colgarse. Vale, traku bestaldean dago. Así que bentzatu nunca iritsi da. Vale, hemen palanka dakagu. Tira! Ondo, atea iriki diogu. Bai, datoz, kusi ze ikusi duten hemen aurrean. Gustatuko izu. Tripontzi, toz, kusi. Ze ona. Iapa. Tori. Venga, Han. Zetzen. Zuekatu da oso iskinean. Hor bai, ez? Ara. Txoin. Piskat. A ver. Venga. Janos. Ven. Kusi. Kostatzen nahi zaitu, Venga, oin bai. ¿Qué problemak duzu, a ver? Ai. Ez nahi? Bueno, puskatu behar da. Vale. Jan altzu. Izotxekin eman dit. Ez du nahi. Alperri nabil jarraitzen, ez du nahi. Bazen. アティエテーモイナキナンオートリクーノ Azarren beldur ba. Oia, ze pasatzen zu txiki? A ver. Ze pasatu da, isalto ondo egin dut eta kojo gaiatu naiz. A ver. Hemendik ezin naiz pasa. Bale, eskona beraino indet salto. Da, hau zer da? Bator.
Ze pasatzea? Triko, ze pasatzen zuen? Ai, grazia, hendien nola jarri den. Ai, ama. Ez jan, Jan indit? Eta ize pasatuan? Irudi sueltok ikustea, ez dakit. A ver. Botoi ematen. Ez dakit ze pasatu den. Lehenoko tokian gaude, ez? Bai. Triko, ze pasatu zaizu? Protegitu bezala indegu bere barruan. Ez, bera hau barruan, nola? Porque iruditu zait jan inditela. Ateietum, ahinoro kuinozi. Ez. Agiati gomau. Egia, ispilua desagertu da. Triko. Triko, ondo zaude? Triko. Triko. Ze pasatu zaio? Isai. Bueno, mentxe jatzen da, gaurkoz. Gaixoa ez dakit ze pasatu zaion. Erdin konstiente jatu da hor. Así que, bueno, beste baten jarraituko dugu gure abentura, a ber. Triko esnatzen den. Deituko jogu, a ber. Esnatu. Horrek zer ikusi izan du. Azketik pasatuko naiz. Eta, bueno, hemendik ezin dugu jarraitu. Zagit ze pasatuan. Bueno, hemen txutziko dugu gaurkoz kapitulua, lagunak. Aber urrengo uneako esnatzen deno. Ez dakit ze pasatu zaion gaixua. Belarrila dituko jo. Hemen txika hobeatu da gaixua. Así que, bueno, ikusiko dugu beste urrengo unen. Abentura nola jarraitzen duen. Aber espabilatzen dan, deskantzatzen utziko dugu pixkot.
Eta beste baten ikusten gea, mila esker horregoteagatik eta ba, bueno, Patrikoren abentura jarraitzeagatik. イディロッティ、アキアのヒズ、イラカズイ、アトリコーノ。 Bai, horrengo egunen pixkot behiratuko dugu zona. Da, ber, nola jarraitzen duen abenturak. Bai, mila esker horregoteagatik, eman laik gustuko baldin badezue, ba, jokoan aurre jarraitzeko, eta kanalea igotzeko. Suskribitu, hau indik ez bazaude suskribituta, edo ez bazaude eta suskribituta, eta gustoko badezu kanala ba, gehiago ikusteko. Eta ba, beste bat arte, aio.